sortu da oiua. Biotzaren taupadetan hitzak sortu du doilua. Ondatuek beren solasen aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez da dinaria. Gaua izetara egan, bera da bilailean, ahotan belarritan, zuek belean, kalearen bizia, egi honen irria, eskanaren txantxangoia. Ezin dut zinek sindikari berandet hartza azterketak dira. Duen dago, gaur azterketa dugu eta errepasatu nahi dugu. Gainera, ebaluazioan jokoan du, lehenengo azterketa suspenditu nuen eta. Gaur ez dugu errepasatzeko denborarik izan. Kikiko liburu bat ikusi dut liburutegian. Gero klase honen orduan zurekin nago naiz eta batean errepasatuko dugu. Ados. Ez dugu hemenik hartzeko, baina behar ditugu. Goaz batera! Azkar, gaurko azterketan 10 ateratzeko plana prestatzen ari dira. Dira? Bai, nik 10 aterako dut, eta ez dut plan zero baten laguntzarik behar. Eta zein da plana? Plana arbelean formulak jartzea eta oinaren posizioaren arabera erantzunak adieraztea da. Guk liburuak ekarri ditugu. Nik ez dut hori egingo, kopiatzea ez dago ondo. Venga, Lorea, enrollatu zaitez. Utzi jozu, gero guk 10 bat ateratzen dugunean, enbidiaz pozia gongo da. Txirringa, oso urduri dago. Karbono dioxidoa, CO2, ura, H2O, metanoa. CH4. Ondo, venga, goazen azterketak. Behitu hor da, Zer dira apuntatzen dut? Zilano. Azido kloridriko. Ai, eta oxigatzek oxidatzen sartzen. Metanoa ere. Eta azterketa probatu nahi bat duzu ezagaztu oxoazidoa. Hau ez da ondo aterako, harrapatuko zaituztete. Eta Anibal egingo du. Izin zaitez. Azterketa eguna, dero iezarrita. Amaino erriko, azterketa laguntza daukasamen. Amaino irapuntak horri erriko egin izildu. Ez eman buelta azterketari, nik esan arte. Ordua daukazue. Eskerrik asko. Bira heltzen naiz sortearekin.